Kaixo zinemazale, hauxe duzue Zurriolako Butaka Donostako Zinemaldiaren euskarazko saioa. Dakizuenez, hementxe Kursaletikan bost edabidek elkarlanean osatzen dugun programa da. Hain justu, Berria, Irutxuleko Hitza, Gaztezulo, Zinea eta Hamaika Telebistak. Irailako 25, astelena, Zinemaldiko laugarren egunean gaude eta atzokoan atxeen hartu genuen, gaurkoan bueltan gaude eta gainera saio oso mamitsuarekin. Atzoko eguna hala ere, garrantzitsua izan zen, ez? Sail ofizialean lehian dugun Handia filmaren aurkezpen eguna izan zelako. Katira, askotariko kritika jaso dituen arren, orokorrean nahiko baikorrak izan dira. Eta gogora dezagun, larun batean gurekin izan genituela Handia filmeko bi zuzendariak, bai Aitor Arregi eta baita ere Jon Garaño. Hainbat xehetasun eskaini zizkiguten eta nik uste dut, aurrerako egunetan egin bezala, oraindik ere aukera duenak Handia filmari tartea eskaini behar diola eta ikusteko aukera baduzue, ez galdu aukera hori. Gaurkoan, bestelako gauzak izango ditugu, baina nahiko saio mamitsua esan bezala. Izan ere, bi elkarrizketa bereizgarri izango ditugu bi filmeri lotuta. Batetikan Operación Kontxako ekoizlea eta aktoretako bat izango ditugu gurekin, Jose Portela eta Barbara Goenaga Urrenezurren, eta bestetik, ekoizpen bitxi bat, baina baita interesgarria dena, non frantsesez, ez euskaraz izango litzateken filma, eta gurekin izango dira Simon Fuchs eta Eñaut Castañet. Horiez gain, bestelako gauzak izango ditugu, bideoak eta beste, eta kritikarien solasaldian, gaurkoan bi gazte, batetikan Berriarako idazten dabilen Uxue Arzeluz, eta bestetik kameraren atzean blogeko eta Euskadi Irratiko kastaria den Mikel Jarza. Esan bezala, bi gazte, gaurkoan kritikari gurekin izango direnak. Horiek horrela, obrena duguna, hastea da gure zine maratoiarekin. Gaur arratsaldean aurkeztuko dute Operación Kontxa filma eta esan bezala pelikula bitxi honen inguruko xehetasunak ere jakin nahi ditugu eta horretarako gurekin ditugu, batetikan Barbara Goenaga aktorea eta bestetikan Jose Portela, ekoizle eta Ibaia elkarteko baita ere presidentea dena. Kaixo biei eta ongi etorri. Mila esker, egunon. Bueno, aipatu bezala, estrainaldia badator, betiko galdera egiten dugu, ez? Erakusteko gogoa izango duzue, ez dakit Urdurizabeten erakusteko ere? Ni oraingoz ez. Oraingoz ez? Oraingoz ez. Badago eguna luzea da eta egongo da momentua bai urduri jartzeko, baina ez du asko balio ere. Esan nahi, ja lana egina dago, gogoa ikusteko, urduri baino gogoakin bai, gogo izugarrekin. Egia da biak eskarmentua duzuela baita ere mundu honetan eta horrek ere egiten dizuna, behintzat erakusteko gogoa bai. Hori bai, eta jakiteko ia publikoaren erantzuna hori bai. Ona izango dela. Hori fijo, baina jakin min hori ikustea publikoaren horrean, eta guk azken finean ja beste gu eskara ja objektiboak horretan. Hoi nobeda jenteak ikustea eta guk haien erantzuna ikustea, ez da? Gure helburua ez da izango gehiegi argitzea zer kontatzen duen film honek, baina zertzelada batzuk bai emango ditugula, ez? Esaterako, Operación Kontxa izenetikan etorrita, zinemaldiarekin lotura estua, zinemaldian gertatzen delako, askotan erabiltzen den terminoa, metazinema da, nolabait sartzen dugulako zinemaldian eta zinemaldiko historio bat, ez? Halako zerbait da? Bai, zinemaren barruan dago, hori bai. Eta zer bai izan dezakegula, ez da, komedia bada, guk timadoren komedia dela esaten dugu, eta zera hori, historia hori, suertatzen da estibal baten barruan. Eta gero zera guztizek, eta aktore guztizek oso ondo. Hori ondo dago. Dena eda, aipatu duzu, Iruzurra, horre saiatzen dira hainbat diru bat lortzen, proiektu bat aurrera eramateko, aktore baten gora berak ere hor daude. Nik ere jakinet, Errealitatearekin. Bai, ez dakite hori errealitatean ikusi duzuen sekula, zuri tokatu zaizu halakorik, Barbara? Ni daukat gauza bat, ona eta txarra da, gauza holakoak ez ditut ikusten. Egia da, eta ez ditut ikusi, esan. Profesio guztitan eta lan guztitan, pertsona diferente ugari ezagutzen ditugu bizitzan. Eta hontan ere, baina nik uste diala klitxeak eta oso gora eraman da. Hala ere, nik uste oso polita dela emaitza ikusita, nola timadore handi horiek edo jetila eta pirata hauek, nola azkenean bere xarma duten eta
ez dakit ulertu baino, ez, diala azkenean, bai, xarma hori badokate eta pena eta guzti ematen dizute, ez? Eta hori polita da ere, bai, ez, hasieran zabe, eta gero nola denak buelta ematen duen, baino ez zinean olakorik ez ikusten. Zuk ikusi bezala, ikusi dituzu halako gauzak, proiektu batzuetan eta errealidadean, iruzurra egiten saiatu diren artista, ekoizle bestelakoak. Galdera zaila da. Nik uste dut lanbide guztietan dagoela. Asuntoa da, gu kapasak gara, kai gara momentu honetan, barre egiteko gure zerari buruz. Nik uste dut jente guztiz, gauza bera egingo algo, hobetoz, eta batzuk oso serioak dira eta haien artean denetari dago. Orduan, guk behintzat aprobetxatu egin dugu barre egiteko, baina, nik uste dute jente ona eta jente maltzurra zera guztietan dagoela. Dena dela, ados nago Barbararekin, eta gainera ikusi duten kritiko batzuk, edo esaten dabe, karo, timadoreak direla, baina azken fineak oso maitegarri bihurtzen direla, ez da? Bakarraren personajea eta dana azkenean, karo, jentea, nahiko maitasuna edo maitasunarekin tratatzen dago, ez da? Gainera dira Karra, Ramon, zaila, ez? Beste erabatea Berain aurpegia ikusi eta humorea dagoeneko topatzen dizuna, ez? Zentzu horretan, aipatu duzu Jose, hori ez barregarria dela, alegia Barbara, jendeak ondo pasako du, zuen ustez filma ikustean alegia, barre ingo du eta esango du, joe, zu divertigarria. Bira, pentsatu Karra dagola ia denbora guztian. Orduan, Karra ukita zaila da esparre egitea. Gero Jordi dauka pertsonai bat oso polita, oso diferentea eta oso komikoa. Barre asko egiten da. Gainera, momentu patetiko egiten ere, ez? Barre desde logo ingo ez due. Asko. Zure personaia zer aurreratu zen ezake, zeren, zinema munduan, tokatzen zaizu egitea, normalean, beste aldean egoten zara, zuri makilatzen zaituzte, edo hilagorazu eta kasunetan alderantziz. Bai, hauzan makiladora baten lan egiten dut, politen agian dela oain arte inditudan pertsonaietatik diferenteena edo izan dela, ez? Hori asko gustatu zitzaidan, hori Jose eskertzen diot, ze egia esan inoiz ninduten olako lan batean ikusi, eta hori da nekan, ez? Dauka flikila hola, piercing pila bat, tatuajeak, eta oso divertigarria izan zen, hori txoni pin-up pertsonai hori egitea, ez? Oso polita. Aipatzekoa da, aktore taldean beste, aipatu zuzu Jakarra Lejalde, Una Sugaldera aipatu behar dugu, noski, baita Ramon Agirre ere bai, lan taldea, eta Jordi Molla, kasunetan, lan dexente daukana filme honetan. Nolako izan da beraiekin lan egitea? Bereziki Jordirekin ez dakite orain arte lan eginda zeuden, Jordi Mollarekin? Neri. Bai. Ezagutzen nuen aspaldia, baino lana enun berekin egia esan. Eta nola, ondo, beraz egon gainera klabe hortan denbora guztian, ez, bere pertsonaian sartuta, eta horrek erresten du azkenean, eta oso ondo. Nolako izan da, lan talde honekin ere lan egitea, ez, aktori diferentak aipatu dugu, eta horiek ere jazten dute historia. Zer iritzi duzu beraita eta beraien lanaz? Nik uste dut ondo. Ondo jendela, oso diferenteak dira. Horregatik? Baina oso ondo. Eta Jordiren lana, Barbak aipatu dau, klaro, erronka bat zen, eta personaje bi egiten ditu, eta bat azentuekin, ezta? Eta nik uste dut oso ondo egin daula. Eta horre ibili zen ensaiatzen, Moguer Andaluziako zera coach bategaz, eta gero kubano bategaz, bizek egiteko, eta primeran egiten dago. Eta beraz lanketa berezia egin behar izan du Jordik. Kriston dauka, azentuekin eta moldatzen du. Jende harrituko da bere paper bikoitz honekin? Bai, batzuk esan digute, baina ez da katalana, eta segatik hitz egiten da horrela andaluzez, kriston gaitasuna daukalako, ez da besterik, badoka abile da horretarako. Bai, ez dago ikaragarri ondo. Eta gero bera da, egia da, ez ditugula olako pertsonaiak ikusi, Jordik ez du inoiz egin olako pertsonaiak, baina oso paiasoa da, beti, bai, errestu. Askotan, azkan aldean bintzat ikusi zaio askotan, nazioarteko ekoizpenetan batez ere, gaiztoarena eginez edo maltzurrarena, eta kasunetan, esan ezagun, ez dela, beste eukitu bat dugala, ez? Bai, oso ezberdina. Bai, ondo dago. Aipatu dugu, Donostiako zinemaldian egokitua dagoela, ez dakit, izan duzen aukera, zinemaldikoekin hitz egiteko baita ere filmari buruz, zein irudi ematen zaion zinemaldiari eta zein iritzi duten beraiek ere, ez dakit Jose Luis Rebordinosekin edo bestelakoekin, esango te, zinemaldia erakusten duzu, baina zer nolakoa da emaitza?
Bueno, a ber, nik uste dut emaitza hona dela. Egia da, pelikula erdi komedia denez, normalean zinemaldietan ikusten dugun generoak gehiago ikusten dira dramak eta horrelako. Baina, bueno, ikusten baduzu azkenengo urteotan, zinemaldia saiatzen ari da mota guztitako generoak sartzen. Eta formatuak. Formatu diferentiak. Orduan nik uste dut hori ondo dagoela, denetarik ikusten da eta kasu honetan belodromoan sartu dago, baina ikusi dezakegu Operación Kontxa eta gero Borjako Beagak egindako azkenengo pelikula be. Zeretarraz baita ere. Ostegunean edo emango dutelan belodromoan be bai. Osea que, bueno, denetarik dago nik uste dut ondo dagoela. Eta gaina komedia holako pantalla handian eta ikustea eta jendea, hainbeste jendezko, bai, hori ondo goten da beti. Dena dela aipatu gara, askotan esaten dugulako baita ere gure saio honetan, nola, noski, zinemaldian ikusteko aukera gongo da Operación Kontxa, baina gerora, zinema komertzialetan ere izango da, eta hori dagoeneko badakizu noiz izango den? Noiz? Bai, datak? Ostiraluntan. Dagoeneko ja? Jarraian egingo dugu. Aurkezten da eta jarraian ja dagoeneko... Zeratik aktoreak hemen daude, bueno, Barbara hemen bizi da, baina bestea hemen daude, batzuk bihar Madrilera joango dira, beste batzuk Kataluniara, eta orduan ostiraletan ja sala komertzialetan egongo da ikusgai. 200 eta 40 sala diferentetan ikusiko dela. Hemen zaudetela aprobetxatzeko, Barbara, galetu nahi dizugu, ez? Zeren, bueno, aste honetan izango dugu izpide, seguraski, euskarazko fikzioa, euskarazko filmen inguruko gaia, eta, bueno, kezkatuta bai gabiltza, telesaiekin, euskarazkoak ez daudela asko, eta beste, ez dakit baduzun proiekturik aurrera begira, zen azkenekoz bai ikusi zintugulako, hori da, euskarazko telesail batean, aurrera begira badituzu halako proiektuik, edo... Hemen edo kanpoan. Biak aipa ditzakezu. Hemen egia esan ez, gustatuko gustatuko litzaiguke, nik uste denoi gauza gehiago egitea, ari dira, bueno, zinean zer esanik ez, telebistan ere bai, egia da, faltan botatzen dela, baina, bueno, ez dago nire eskutan. Eta kanpoan bai, bueno, telesairik ez daukat pelikula bat Kanadan hurrengo urterako, eta orain estreno bat, bai, ez zuzendari frantses batekin, eta orain estrenua hau, eta gero Hacerse mayor y otros problemas Clara Martínez Lázaro, 3 emakumekin, oso pelikula polita, komedia baita, txikia. Bueno, mitxat, bai duzu proiektuak eta hori ere seinale hona da, naizta ez izan hemen, baina, bueno, mitxat mugitzeko aukera. Zure kasuan gauze, badu galdera bat, bai, bota. Egia da azkenengo urteotan ikusten ari garela pelikula batzuk, luzemetraiak, euskeraz eginak be bai, baina oso fikzio gitxi egiten da, oso euskeraz. Eta pena bada, eta horien ikusten ditugun aktoreak hortik sortu ziren. Nik Barbara ezagutu nuen Goen kalen noin dela zenbatutekin. Nire bai ezagutu nintzen Goen kalen eta beti izango dut. Martek edo 12 urtekin, Unax be ETB-en ikusi gendun. Gorka hortzoa be bai. Bueno, Ramon Agirrek ere bere bidea ere horregina du. Baina nik uste dut hori jarraitzeko behar direla serie gehiago euskeraz. Bestela, Egia dela ere, Eusko Jaurlaritzak adibidez, zen jakina eta askotan aipatzen dugu finantzazio oso garrantzitsua dela ere halako proiektuak sustatu izateko, iragarri duela 135ko igoera, produzioetan laguntzeko. Jose, hori galetu nahi dizun, hori nahikoa izango da, lagungarri izango da? Bueno, dana da ona. Alde batetik gure pelikula bat aurrera ateratzeko finanziazio iturri diferente batzuk daude. Claro, euskeraz egiten baduzu, normala da, iturri gitxiago dituzu, batipat telebistekin, telebista bat dago euskeraz emititzen dago. Ikusi dugu batzutan, Televisión Española be sartu dela euskeraz egindako beste pelikula batzuetan. Handian be, Televisión Española sartuta dago, laguntzen, baina orduan, dana behar da. Pelikula bat horrela ateratzeko dana behar da. Herri txikitsua gara, orduan, denetarik behar da. Abal oso handi bat daukagu, eta egia da gutxi egiten dela, baina egiten ari diranak oso onak direla. Bai, eta gaina erritmo bat hartu dela, ez, azken urteetan, bi filme euskaraz behintzat ateratzearena, aurten erala izango delako, handia, errementari etorriko da gerora. Hori da. Baina, behintzat bada... Bataz beste urtean pelikula pare bat egiten dira, euskeraz. Euskara gutxean, gero da euskaldeko izpen asko, baina fikziozko pelikula pare bat egiten dira urtean. Eta hori nik uste dut ona dela.
Zeta jenteak esaten dau, zinemaldiak be. Azken finean, zinemaldiak pelikula guztiak ikusti ditu. Ez bakarrik hemen egiten direnak, baizik eta estatu osoan, eta kanpoko mundu zabalekoak, bai. pilo bat. Eta ez da bakarrik guk esaten dugula, zinemaldiak be esaten dau gero eta kalitate hobea ikusten dira. Orduan, Gero dago zabat, hizkuntzarekin lehenagian gehiago kostatzen zitzaiguna, zen daukagu herentzia bat ordena erderaz eta subtitulo gabekoa eta kosta zaigula, ez? Ohitzera. Baina hori Europa mailan ez da gertatzen. Eta hori adibidez Pikadero pelikula txiki bat egin genuen, euskeraz izan zen, eta Europa mailan, zuzendaria eskoziarra, hori da, eskozia-irlandesa ez, eskoziarra, eta Europa osoan eta mundu guztian egonda, eta sariak irabazi ditu, bai egia da, euskera oraintxe, euskera edo beste dozein hizkuntza txiki, ez dela oztopo bat, ez? Eta hori guk ere oso jakin behar dugula, horla dela. Zu Jose, epatu duzu animaziozko filmak ere egiten direla euskaraz, aurten ez zinemaldian ere izan dugu eta badago aukera azken hirugunetan Nur eta Eresuen tenplua ikusteko, Juanma Berasategien azken lana da, eta Juanbaren ondaria azpimarratu dugu dagoeneko saio honetan, hasi ginenetikan, bere hutsunean nabaritzen dugu dagoeneko zinemaldian, zeren asko da eman diona euskarazko zinemagintzari. Dudarik gabe. Orduan Nur galdu dugu lagun bat, kide bat, eta bai, bera izan zen, nik uste dut animazioaren aita bera izan dela hemengo Euskal Herrian. Eta bai, azkenengo lana daukagu festivalean, orduan. Pena da, baina ikus ezagonea mintzat norbaitek hartzen duen oinorrekoa eta animaziozko filmei ere ematen zaion aukera. Batzuk badaude. Batzuk badaude, ezta? Eta bere produktorean bere alaba dago sartuta. Eta aurrera uste dut jarraituko dugu. Eta jarraipena emango dio. Aipatu dugu Operación Kontxa, dagoeneko estrenatzen zaigu, gogoratu zinemaldian batetik, baina ostiraletik aurrera ere zinema eta komertzialetan ikusgai duzue. Istorio bitxi bat, zinemaldian kokatua, eta ondo pasan nahi baldin baduzue, aukera izango duzue. Barbara Goenaga, Jose Portela, eskerrik asko gure nintzategatik, animo promozio maratoiarekin, eta ea harrera ona izaten duen filmak. Eskerrik asko zuen. Esker, Eta zuekin batera aurrera egingo dugu, zeren, Gaztezuleko lagunek dagoeneko prestatu digute bideokritika bat, kasu honetan Handia filmarena, esan bezala aurtengo sail ofizialean euskarazko film bakarra, eta ea, zer iruditu zaien, esan bezala Gaztezuleko lagunek. Ne zurrak entzutzen dizkiat. Nola azten nahi dian entzutzen diat. Indar guztiekin aleintzen hau gelditzen baina. Ez diat lortzen. Zinemaldia aurrera doa eta ja bigarren euskal ekoizpena, euskal film ikusteko aukera izan dugu. Oraingoan hainbeste espektatiba sortutakoa ikusi dugu. Handia izan dakoa, bere garaian, grabazio erragatze prozesuan zeudela, azkenean izenburua aldatzea erabaki zutela komentatu zigun aurrekoan Jose Mari Goenagak. Baina, azken batian, gero bakotzak bere euskalkian, handize, o handia gure dauen moduen ahoskatu dezala, ez? Eta Zorinek esan duen moduan, film honek kriston espektatiba sortu du zinemaldian, hain zuzen, Moriarty produkzio etxea daukagulako film honen atzean, gogora ezagun 80 egunean, eta Loreak filmak ekoitzi zituztela bere garaian, Loreak Oscar sarietara nominatuta egon zen, beraz, espero bezala, jende asko dago film hau ikusteko zain. Hori da, zuzendari lanetan, Jon Garaño, Aitor Arregi ibili dira oraingoan, baina bai, Jose Mari Goenaga ere, nola ez, saltxan dabil, gidoilari gisa. Antzesle lanetan, Eneko Sagardoi, Joseba Usabiaga eta Ramon Agirre. Aurten, por cierto, 4 film ezberdinetan ikusteko aukera izango dugula zinemaldian zehar. Hori da. Zehar zintzu dira. Errementari, Operación Kontxan, eta For the Good Times izeneko film labur batean. Izan ere, hoxe izan da gehien gustatu zaigun gauzetako bat, ez? Protagonisten papera antzezpena, ez da? Bai, azkenean Eneko Sagardoi Altzeko Handiaren abarka erraldoietan ikusi dugu, sartuta eta izugarrizko papera egin duela Sagardoi. Joseba Usabiagak ere, kriston papera egin du, izan ere esan beharra dago mutil honek hitz gutxi esateko beharra duela, bere begiradaz dana transmititzen lortzen duelako. Bere begirada batek asko esaten du. Eta, azkenean hiruek sartu baituzte Euskal Herriko
filmeko giro berezi horretan. Hori da gehien gustatu zaiguna. Girotze bikaina duela film honek, detaile handiko lana eta mimoz egindako pelikula bat dala igarten da. Detaile guztiak oso zainduta daudelako. Atzetikan lan handia daukan filma dela esan behar dugu, dana dago oso zainduta, zuk esan dezu horretik hortzak, atzazkala, karakterizazioa, arropa, dana dago. Ambientazioa, soinua, giro soinue, argiztapena, atretzua, dana dago benetan zainduta. Eta batzutan iritsi gara, garai hortako edo baserri hortako berotasuna edo hotza sentitzera, usainak somatzera. Orduan, transportatu ingara, garai bateko Euskal Herriko giro hortara. Gutxien gustatu zaiguna igual ez duena hainbeste lagundu historiaren erritmoan soinu banda dela esango dugu. Azken batean nahiko erritmoa moteltzen dula iruditu zaigu eta batzutan nana kutsu bat edo hartu izan diogu. Iruditu zaigu film honek bestelako musika biziago edo indartsuagoa eskatzen zuela eszena askotan. Gero baita komentatzea, hasiera oso potentea duela handiak, hasieratik engantzatzea lortzen duela ikuslea, erritmo handiko gertakizunak eta izaten diala, baina pelikula horrela joan ala. Azkenean, hasten da fikziozko film potente baten moduen, baina gero amaierarako erritmo hori erabat lausotzen juten da, patxada hartzen doa, eta gainera hasieratik apigu nola amaituko den, beraz, pixka bat luze egiten da. Hala ere, giroan gaitxik edo Europako hiriburutan bidai zoragarri bat egiteagatik bada ere, merezi du filma ikustea. Hori da. Hemen jarraitzen dugu, Zurriolako Butaka saioan, eta dagoeneko Operación Kontxa izan badugu izpide, orain beste filme bat, oso bestelakoa esango dugu, eta dagoeneko atzokoan Zinemira sailean estreinatu zena. Non filma da, ez euskaraz, eta gurekin ditugu filmaren bi sustatzaile nagusiak batetikan Simon Fuchs, ongi etorri, eta bestetik Eñaut Kastainet, baita ere kaixo, eta ongi etorri biei. Aipatu dugu, lehen estreinaldia, eta luzatu egiten dira egun horiek, nola zaudete gaurkoan, gustora, lasai, atxeden hartuta? Atxedena ez, nekatuta pixkat, baina gozatu dugu atzo eta primeran. Nik aurpegi hona ikusten dizu esin, ondo zaudete? Kirolariak ire biak. Luzarokoan eramaiteko moldean. Aipatu dugu, atzo estrainatu zenutela, atzo aurkeztu zenutela. Harrera, zer nolakoa izan zen? Jendearena? Bai. Gero gu ez gira jendearen errepresentatzaile ofiziala, eta ez gira batere objektibak. Oso ona, eta ekin izan. Gustut jendeak ez dola olako zerbait espero, itzuiten nola zerbait, eta gure filma normentatik at doanez, bai artistikoki, bai ekonomikoki, bai egiteko moldeetan, orduan jendeak hartzen hori sorpresaz. Jende bat ez da sartzen, beste batzu bai, baina egon diren guztiak, hartu gazta puska bat eta txorizo puska bat ondoren, eta jendearekin, publikoarekin, edo ongutragoa, eta horik ez dakit izan, zinpsiatola agitua, parri egin dute, eta gozatzen da. Horrek zuei sortzaile bezala lasaitzen zaituzte behin aurkeztuta, alegia, esatea, behintzat, harrera polita izan du. Lasaitu bai hone egiten du, beti, ukaitea jendearen sentimendua, eta bai, atzo ukan dugu lehen aldikoz, eta nik uste sentimendu hona dugula, beste 3 gelitzen dira proiektzio eta ikusiko. Gero artisten izaera berez, lasai izaitea, ez da hain artista eta lasai piztetan komplikatora batera izaitea. Bai. Eramateko zaila, baina lortzen dezuela nik uste dut. Aipatu behar da, eta dagoeneko zinemaldian aipatu dugu askotan ekoizpenak diru gutxirekin egindakoak iristen direla zinemaldira, asko dela hori. Zuen kasuan ere, baliabide gutxirekin, desente egindakoak zarete, nolakoa izan da lan egitea, lau gauzekin eta aurrera ateratzea halako istorio bat. Gure oso gesa zen ez genuen dirurik. Ez da komplikatua izan ekoizpena, diru pixka bat epakatzeko otorduak, lo egitekoa eta janariat, eta ukanduko suerte handia zen.
kriston almenak ukan ditugu dirurik ez, eta kriston almenak 500 biztanle, hiri oso bat gurekin martxan, ospitale bat, gauza asko, zaharretxe bat, eskola bat, eliza bat, jenden etxean grabatu, gero ukan ditugu kriston laguntzak, zinegile handienak, etorri dira gure laguntzeko, hau martxan jartzeko, muntatzean berdin da, erakaslea da Femisen, beraz eskola handienean, ezera Frantzian eta Suizian ere baita, argian ere, ukan ditugu kriston laguntzak, kriston almenak, eta oso erresa zen negoziazioan, ez gu deus. Eskatu nahi duzuna, baina deus ez dugu eskaintzeko, eta hau gidoia, hau da, badugu kafea, gure herriko gazta, eta ja, hori zen. Horrek esan nahi du, lagun onak dituzuela eta lagun onak zaretela zuek ere. Bai, behar bat, gero nik uste dut simpleago ez dela pasatzen hortarik, laguntasunaz asko hitz egiten du filmak ere baita. Horregatik. Baina, ere uste dut, abentura baten aukera bazen. Hor, etzen esaten al, bai, diru hori behar dugu berriz eskuratu, orduan behar da egin hola edola, ez genuen mugarik egin dugu, nahi genuen filma, ahal genuen bezala, ahalbideak noski, diruak noski mugatzen duela egiteko moldeetan, baina ideiak ez ditugu mugatzen. Aipatu zu herri hori ez izan duzuela zuen ez zerbitzora, baizik eta laguntzaile bezala. Nolatan aurkitzen duten herri hori eta nolatan jarri zen duten martxan dena? Han bada elkarte bat, Derrière le Hublot deitzen dena, eta Simon eta Le Petit Tas de Pain askotan lain dute elgarrekin. Eta aski naturalki, uste dut aipatu zutela gaualdi batean hola proiektua, bazutela proiektu bat, fikzio bat egiteko, eta hola sortu da. Eta berak rezibitu gaitu, joan gira zomat aldiz ikustera, zeren behar genituen 1000 gauza, ezan duzun bezala, ospitale bat eta guzti, eta berak kontaktu guztiak zituen, eta biztanleak sartu gira gurekin proiektu horretan berehala azkenean. Bai hori da ez, azken batean ere biztanleak ere agertzea filman, bat egitea zuekin hori ere izan behar du oso aberasgarria ez, emaitzari begira. Bai, gero ez dugu distantzia handirik gure obrarekiko oroak, baina guk uste dugu baietz egiteko moldeak eta produktua bukaeran lotura bat eukirezaketela. Gero bat dira, egiteko molde oso itxusiak eta kriston filmak eta dituztenak batak ez du besteak kentzen. Baina guk hasteko hola eraman nahi dugu bai gure artea, bai gure bizitza. Zerbait pixkatera ikitzailea eta saiatzea asmatzen, nola gaur egun egiten dugun oraindik artea, eta nola lotu lekuetako preokupazioekin, arrangurekin, pixkat hori zein da bidegurutzea artisten preokupazioak eta lugalde baten arrangurak. Nun dira lotzen, eta holako filmak eginez, atximental dira bidegurutzeak zen jendeak badu espresatzeko posibilitate bat, eta erraiteko posibilitate bat munduari zer bizi duen, nola bizi duen. Historioan barneratuko gara pixka bat, ezagutzeko eta zertzela da horiek ere jasotzeko. Aipatu behar da langile talde bat dagoela oinarrian, eta orain bat katramila eta hainbat kontu sortzen direla. Zer da kontatu alduzuena, sinopsi labur batean, filmak kontatzen duenaz, baina noski, aipatu bezala, bukaera aipatu. Bukaera salatu gabe, zaiteteko nahiz esalatzen bukaera. Ez da, zaila gauza asko gertatzen da film horretan, baina esango dizutola sinopsia hasiera nola gertatzen da. Hasten da, bukaera batekin, lantegi bat ixten da, eta ikusten dira jende batzu oso kesu, horien artean ez direlako ados, izenpetzutakoakin. Europa guztian bezala, leku guztietan bezala. Izenpetzen da zerbait, plan sozial bat, bai dituzte primak gero kanporatok izateko, ez espero bezain bat. Ikusten da hori da, ez da kasik oso laburra da momentu hori, zen denek ezagutzen dute egoera hori. Eta gauean, sartzen da, ospatzen dute alaik ere hori, esateko ja, gutxienez amaitu da, eta sartzen da bikote bat gauean, beren 3 aurrekin, eta sartzen alkoan badute jendarmeria kontrol bat. Eta hori da, urtzanta hori, gehiegi dagoen urtzanta txiki hori, eta orduan, nik antzezen dan zera pertsoniak esaten du ez. Ja, paperak ez dizkizute emango, eta ja. Eta hori ez da posible. Ez da posible esatea ez, hola, hain argiki sistema bati. Eta orduan, bortitza da momentu hori, eta segituko da jendarme bat, dena emakume bat, eta gizon hori,
genero filmak bezala, pixkat, eta hori da aitzaki bat edo bizkarrezur bat kontatzeko giro bat. Eta lagunek zeiten dute, lagun talde hori nun pixkat janik lana galtzearekin bat bere ardatzak galdu dituen, zein dute hortik aurrera gauzak eraman aldi zaiteko. Eta aukeratzen duten bidea, ze izango da gauzak baretu, lasaitu, edo horiek ere joan orbitean, eta zer nahikerian erori, askatasun baten espresio bat bezala. Eta ze alternatiba gelditzen da gaur egun, langilego munduan gauzak askatzeko, kesadura askatzeko, agabasuek utzitako kesadura askatzeko. Eta kasik filma honek proposatzen duen alternatiba politikoa da zer nahikeria. Egin zer nahi, arauez kanpo joan. Eta hortik doazte pertsonaia, horrek dituen ondorio eta sasi ondorio guztiekin. Eta hain justu, Emmanuel Macron, Frantziako presidentearen esaldi bat da aipatua filmean, zein zehazki? It's not about French people, it's about stupid people. Oso fuertea izan da, esaldi hori atera zuen Air Franceen izan zelarik iskanbilak duela bi urte terdi. Air France da Frantziako hegaldi konpainia nazionala, zena nazionala, privatizatu izan dena, eta egin dute plantxo zara handi bat, jende asko kanporatu dituzten. Eta kanporatze horretan, momentu horretan, sindikatuko batzu erotu ziren, eta biluztu zituzten negoziatzera etorri zirenak, baina atorra urratu zieten. Eta atrazien biluzik, eskapatzen, eta hori. Bezen, etzen kalkulatua, etzen estrategia politiko bat, zen momentu batan, ja aski. Eta orduan, Emmanuel Macron, garaian ministroa zen, ekonomia ministroa, joan zen estatu batutara, eta esan zuen esaldi hori. Eta guretzat da, pixkat, Marine Le Penen einekoa esaldi hori. Hauek dira frantsesak, hauek ez dira frantsesak. Eta sentitzen da, nortasun ezestatze bat, langilego munduan esatea, kanporatzen zaituztegu lanetik, beraz, zuen nortasun soziala ezestatzen dugu, eta bilakatzen zarete, treslak bezala baliatzen zaituztegu, beharret zaituztegunean, eta bestetan ez. Hori oso violentoa da, oso bortitza da. Eta orduan, munduan agertu ziren atorra urratu zutenak, alkandura urratu zutenak, horiek ziren bortitzak, eta nik uste dut Emmanuel Macron askoz bortitzako izan dira gara jortan. Filmaren generoari dagokionez, zinemagile batek definitu du filma western sozial alternatibo bezala, eta ez dakit pozik zabeten definizio honekin. Bai, zeren ez da kategoria bakar batean sartzen eta hori nahi genuen ere, zeren gai sozial batetik abiatzen gira, baina gero genero filma batean ibaite gira, eta hala guk holako filma bat egin nahi genuen, koloretsua, eta ez bakarrik etiketa bat eduki baizik, baina hola, kaitea humore tokeak, gai nahiko gogor batekin, eta egin dugu modu hortan, uste dut. Ulergarriago esateko gure ikusentzulei eta animatzeko filma ikusten tragikomedia bat dela bai esan dezakegu, ezta? Bai, gero ez dakit esan, da gure izarearekin oso lotua ni antzerkitik nator, eta antzerkian aspaldian umorea, tragedia nahazten da, eta gero egiteko moldeetan ere, eta uste dut gure espiritua eta azken filan gure kultura gertzen dela maila hortan. Umorea ez du kentzen seriostasuna. Edo ez da Espainiar telebistan bezala esateko hola aski gordinki, nun baten kategorizatua dira, nun baten umorea eta oso kutrea, eta gero edo oso gauza seriosa, oso intelektuala, Frantzian ere bada hori, eta nik uste dut artea horrez gainduala. Horrez gainduala eta bizitik asko zurbiloagoa dela, eta bizia askoz ere absurduago, barregarriago, tragikoago dela, edozein obra baino. Beraz, hortarik behar du, bai humoretik, bai tragediatik, bai absurdotik, hori da, halakoak gertatzen dira eta guk filmatu dugu leku batean, eta han filman kontatzen ditugun guztiak gertatu dira. Eta fikzio bat da, denak gertatu dira. Orduan, ez dakit nola esan, hortik joan behar da, uste dut hasteko, eta gure nortasuna, gure berezitasuna, hortik joango da. Ez dugu klasifikaziotik, ez dugu behar, baituko gauza kontatzeko, gero klasifikazioa etorriko da bakoitzak esan duru, eta orduan bat asmatua izan da hor, zinegile batak asmatu duri. Eta zuek eroak zarete, eroak zarete, hainbeste zinea egiteko moldeak nahaztea molde hain asumituan,
eta orduan eman dio definizio bat niretzat, hau da, hola, eta ikusten dugu, ongi zaigu, behira oso polita. Aipatu duzu antzerki mundutik zatozela eta jakina ikusi zaituztegulako eta zuen lanak ere, hemen Hego Euskal Herrian ere iritsi eta dastatu ditugulako. Baina noski, antzerkia gauza bat da, zinema, beste gauza bat da, baina ez dakit lotura hori zuek ere egitea lortu duzuen, zeren zinemak duena, mugatzen zaitu, moztu behar direlako, ez da antzerkia bezala dena jarraia dela eta hor ez dago atzera bueltarik, baina ez dakit nolakoa izan den transizio hori bereziki zuretzako hori ez, antzerki mundutikan zinema honetara. Gero historioak dira. Novela, zinea, antzerkia, eta hori da, basea, gero filmatzena alden bezala, alden oberen, gero filma on bat egiteko, historio on bat. Hori da, edo antzerki on bat, edo novela on bat, gauza berdina da. Hori da den lotura. Gero nik uste dut, arteak ez direla hain bereziak eta artean historioan, artean berezkieta oso berria dela. Lehen, aizaten zen, artea eta barnean bazen musika, antzerkia, dantza, arte plastikoa, dena zen bat. Eta artearen historioan askoz demoraz gehiago. Eta pixkanaka, industrializazioarekin bat maitan askoz berezitu dira. Gero, batetik bestera, ez da berdin, ez da medio berdina, ez da berdin kontatzen, forma ezberdina da, eta egin duguna, oso sinpela da, joan gira ikustera jendea bazaikin ongi egiten hori, einautak gero badu gaitasuna handi bat maila hortan, eta berazen zine ikuspuntutik egiten zuen, nik behiratzen nuen historio puntutik. Zer gertatzen da pertsonaien artean, nola, zer da kontatzen duguna, eta ni hortaz arduratzen nintzen. Eta einautak esaten zuen, ez, baina nola ikusten da. Eta ordan gure lana oso ongi zatikatua zen, etzen konkurentziarik gure artean, bakoitzak bat egiten zuen oso ongi, eta gero deitu dugu zinegileak, oso handiak, amesgarria dira, eta esan dute, bale, etortzen naiz eta hitz egiten dugu, begiratzen dut, lagundu gaituzte, eta muntaketan berdin izan da, musikan berdin izan da. Egin guztietan, unkan ditugu, laguntza baino gehiago izan da jende bat, gu laguntzen, pixkat sartzen mundu batean lehiotik. Nolako izan da, inaut, honetan lan egitea berarekin, nola moldatu zarete, azken batean ere, lanketa bat egoten da bete atzetikan, eta nolakoa... Jadanik lan egin genuen, hori da. Pixkat, haien antzez lanetan. Hori da. Lehen guztua gira, beraz beti danik ezagutzen gira, noski. Hori ona eta txarra izan daiteke. Hori da, askoz zagagoa da gainera, beraz. Ni naiz pixkat auja hor, baina ez, biziki ongi eraman dugu bai, nik uste. Ez da izan, naturalki egin da azkenean, etorri zait gidoiarekin, berala gustatu zait historia, eta gero nahiko modu berean ikusten genuen proiektu hori, eta bai, ongi... Eta beldurri gabe aurrera, egin zenuten. Eta begira, Donostiako zinemaldira iritsi zarete. Hori galetu behar nintzen zuri bai, alakorik ere espero zenuten, zer noski, lan bat egiterakoan, aipatu duzu, sortzea gauza bat da, eta gerora, nora iristen den, ez zaigu akaso horren beste axola, baina guk sortu nahi dugu. Iritsi zarete eta ze impresio? Garaipen bada, guretzat, zeren ikusiz nola sortu den proiektu hori, ikusiz zaitasun ukan ditugun ere. Bai garaipen bada hemen izaita. Eta horrela hartzen dugu, opari bat bezala, eta gozatzen dugu. Hori alde duan zure ere bai, Ximun, izan ere hori ez? Donostiako zinemaldea, ematen dizu nolabaiteko jartzuna, ematen dizu zabaltze hori, eta hemen zaudete halako historio gordin batekin, ikusita nola sortu zenuten eta zein helbururekin, eta begira, hemen zaudete orain aurkezten gurekin eta baita ere beste hedabide askorekin. Bai, eta hemendik aurrera dagoen guztia oparitzat hartzen dugu. Hori da, guko hartzen dugu, seietzen gira filma hondien baiten guretzat merezi duen hori hartzen bat, edo aukera bat publikoki ikus dezan, ovni hori, eta bainan gero, ukaiteko posibilitatea ere gauzak eraikitzeko etorkizunean, beste eskuntza batzu egiteko, edo tresna batzu sortzeko, beste batzuek ere erabil ditzaten gure tresnak nik hori egin nuen antzerkiarekin, sortuz fabrika handi bat, hori iparaldean, Luzon, eta beste ekonomia molde bat asmatzeko. Ez du esan diru gehiagorekin, baina beste molde batean kudeatua, lanketa beste molde batean kudeatua, eta horretan ari gira pentsatzen ere, guk ere bai gure ekonomia, bai gure hildo artistikoa markatzeko. Eta zure ustez,
bueno, ona iritsi izanak, laguntzen dizue aurrera begira Ipar Euskal Herritikan zinemagintzari loturik halako proiektu gehiago garatzeko, alegia, ematen dizu indar hori, berez baduzue, baina gehiago animatzen zaituz esatea begira. Emaiten aldu zelegitasun bat, hori da. Ofizialki, emaiten aldu bidea jogatzeko posibilitate bat. Zer hori da kate bat, jaialdi bat, kate bat ekonomia guztian. Eta baditu hainbat giltza. Odan guk ez dazkigu zen diren giltzak, zer irikitzen dute, noiz nola, baina hori ikasten ari gira. Eta emaiten dugu posibilitatea, gure ofizioa, gure ofizioak asko dira, eta gutxienez parte hori, gero ondotik dauen guztia, ikasteko, garatzeko eta bideak jogatzeko. Proiektu berririk duzue, ez dakit bakarka edo binaka apalean gorderik? Elgarrekin beti baitugu hor. Berriak datoz? Piskat izkutatutak hor, edo buruan ditugu. Kontzentratuko gira zen hor, ez dugu oraindik atera azkenean filma hori eta gure auja da, beraz, eraman behar dugu... Zaindu pixka bat? Horea, zaindu behar dugu, pixka. Beraz bai, apalean baituzu proiektu berriak eta horrek esan nahi du aurrerantzean ere saiakera berriak etorriko direla. Dudarik gabe. Tematuak gira, egoskorrak gira, eta gure familian badugula hemengo kopeta nahiko zabala da eta egiteko eta juteko, bideak jogatzeko. Bukatze aldera, noski, zinemaldian zaudete, aurkezten, erakusten ere bai zuen filma. Ez dakit izango duzuen aukera bestelako filmak ikusteko, pentsatu duzuen tarte hartzea zinemaz ere gozatzeko bestera batera, izango duzu denbora? Hartuko dugu, hartu behar da, eta ulertzeko ere zer den, nun kokatzen giren, hori da jaialdi baten poza da ere deitzen dira konkurentzia sentzu noblean, edo etimologikoan eta elkarrekin korrika egin, eta ikasten dugu beste batzuekin korrika egiten, eta badira batzuk oso handiak dira, hitz jokoak egin gabe, eta ondu txikiak, eta ikasten dugu korrika egiten, hortan, eta baina pozez, opari bat bezala, eta horan ikustea pelikula batzu, eta begiratzen ditugu pelikulak, filmak aur begi batzuekin. Gira, bikain hori dena, hemen nago, hemen dira, eta ongi pasatzen da, eta nahi dugu arintasun eta laitasun honekin eraman gauza. Alaxe utziko zaituztegu, eta gozatzeko bideo horretan, baina bai Ximun, zorte hon, zorionak, hemen izateagatik, eta datozen egunetan ere zinemaz gozatzearekin batera, filmak beste oihartzun eta beste bide batzuk ere egiten dituen. Ea ba. Eskerrik asko biei. Zuri. Eta zuekin batera, paso emango diogu hurrengo bideoari, izan ere, zineman musika garrantzi handia dauka, eta gure saioan filmetarako musika egiten duten artista baten hitzak ere jaso behar ditugu. Zinea atarikoek Pascal Gagne elkarrizketatu zuten, eta hori bideo batean jaso, modu oso txukunean. Hementxe duzue. Me llamo Pascal Gagne, nací en Francia y llevo 35 años viviendo en Guipúzcoa, un poco en Navarra. Y me dedico a la música desde pequeño, desde los 9 años, ya 50 años de música. Bueno, me dedico a todos los oficios de la música en general, ahora casi exclusivamente, no del todo, pero a la música de cine. Como muchos músicos de mi generación, más bien hemos entrado en el cine por casualidad, como Alberto Iglesias, como Navarrete, éramos músicos que de repente han entrado en el cine por casualidad y se han dedicado cada vez más a esto. Fundamentalmente, la música de cine como tal no existe, ¿sabes? Es un concepto un poco raro porque cualquier música aplicada a cualquier imagen provoca una reacción particular, ¿no? Entonces, muchas veces se habla de la música de cine haciendo referencia al cine de Hollywood de los años, a partir de los años 50 o incluso antes, hasta ahora, ¿no? Pero esto es una forma de hacer música de cine, pero hay 1000 formas diferentes. Lo que distingue un poco el compositor de bandas sonoras es su capacidad a imaginar una música que entre en la historia, en el costo de la historia, en la estética de un proyecto cinematográfico. Es lo más importante, más bien, que una técnica musical. No hay una técnica musical para cine. Cualquier músico puede entrar en imagen. En general, entramos nosotros en la parte final de la postproducción, cuando ya hay un montaje y todo esto. Pero hay casos donde la música se puede hacer una parte antes para el rodaje,
o incluso si son directores que conoces, puedes empezar solo con el guión a imaginar músicas, ¿no? Lo que es difícil es el encuentro entre tú y el director. Es muy complicado hablar de la música porque cada uno tiene una manera de sentirla, de recibirla, de funcionar en su inconsciente de una manera diferente. Nos hablamos de la película antes con el productor, el director, el montador, y después pasa toda la época del rodaje donde yo normalmente no voy o no tengo ni idea de lo que está pasando. Y llego a la etapa siguiente donde tenemos un primer montaje más o menos y empiezo ya, mi trabajo empieza ya, ¿no? Porque yo como músico necesito ver imagen, color, caras, personajes, ritmos, cómo se monta la historia, cómo se desarrolla, qué tipo de cine es, lo que quieren hacer con todo esto. Es mi etapa importante para mí. Lo que pasa antes es un poco virtual. Bueno, esto depende también del director. Hay directores que tienen mucha cultura musical, otros que menos. Algunos saben lo que quieren, otros te dejan más libertad. Cada película es una aventura diferente, es como conquistar un monte diferente, ¿no? Hay que decir que con los medios modernos que tenemos ahora de hacer maquetas, nos permite pues presentar algo bastante parecido a lo que va a ser. Cuando hace 30 años no teníamos esto, era enseñar al piano, al director, esto va a ser esto, pero va a ser cuerdas, y te decía sí, sí. Y después era en la grabación donde se veía realmente lo que pasaba al nivel sonoro, ¿no? Yo no sé muy bien cómo funciona esto, lo tienes o no lo tienes, más o menos. Después se trabaja, se desarrolla, pero hay gente que tiene la capacidad de escribir música, melodías o otras cosas, y otros que no. Y yo lo digo cada vez, que cada película, mi primera impresión cuando veo un montaje de una nueva película, lo que me digo yo es que no sé qué hacer, no tengo ni idea de para qué poner música aquí, no, es que está muy bien. No hay un método no hay una escuela que te enseña esto, te puede enseñar la técnica musical, desarrollar cosas, la armonía, cómo desarrollar una idea, pero cómo tener esa idea. La parte creativa es un trabajo un poco solitario, ¿no? Porque es una parte donde trabajas solo con tu mente, con tus ideas, compartiendo con otros, pero es una parte muy solitaria que está muy bien, pero a mí también me gusta mucho la parte de grabación, donde vas con la orquesta, ves gente, ves músicos, se hace real, ¿no? en el aire. Aunque los músicos, los compositores, oímos internamente la música, ¿no? Es una cosa que algunos no entienden, pero y muchas veces los directores me dicen, pero ¿esto cómo es? Pero hacer con el piano, yo lo oigo aquí dentro. Esto no existe. Sí, realmente, y algunas cosas, algunas músicas que he hecho las he oído internamente totalmente terminadas, ¿sabes? Con la orquestación y todo. Lo que pasa es que el cine funciona de una manera que si has empezado con un estilo de música o de películas, y que esto te da un poco de luz, ¿no? Pues la gente tiene tendencia a pedirte un poco lo mismo, ¿no? Porque has funcionado en esto y no te imaginan pero yo creo que pasa con los actores, por ejemplo, o con muchas cosas, ¿no? Es interesante tener retos un poco diferentes, nuevos, pero hay una especie de cauce natural que es tu personalidad, y que yo creo que cuando se nota un poco, pues la gente te llama para esto. Muchas veces se acuerda de las películas con algún tema musical, y será por algo, ¿no? Es un poco el inconsciente de la película, la música. Tiene un acceso más rápido al inconsciente que otras cosas, y es más abstracto también. Entonces, y además cada uno tiene su manera de recibirla. Entonces, yo creo que, hombre, no hay una buena música o una mala música. Tiene que funcionar con la película. Es un todo. Si funciona bien, está bien. Pero también los gustos, para algunos una música funciona bien en la película y para el de al lado le parece que es un horror, ¿no? Entonces... Saioa bukatu aurretik, ezinbesteko zaigu kritikarien solasaldia, eta etortzen zaizkigun kritikariak gazteak badira, are gehiago. Zeren, bueno,
erritmo gehiago hartu dezaketelako aste luze honetan eta gozatzeko aukera izateaz aparte, ondo informatu eta kritika mamitsuak eskaintzen dizkigutelako. Gaurkoan gurekin, bi ditugu, biak dagoeneko ezagunak saio honetan, pasa direlako dagoeneko, batetikan Uxue Garzeluz dugu, kaixo, Uxue? Kaixo. Ongi etorri, eta bestetik Mikel Jarza, kaixo zuri ere bai? Kaixo. Berriarako kritikak idazten, kameran atzean bloga eta Euskadi Irratia, badabiltza lanean aste luze honetan, esan behar dugu, zinemaldian. Hasteko eta behin, nola doa erritmoa? Ondo daramazu, Uxue, zuk zurea? Oaingoz lasai. Oaingoz ez naiz nazkatu, ez naiz nekatu, txake ondo lasai. Baina, hendikan falta da. Hendikan asko falta da. Hendikan asko falta. Astelenean gaude eta bentsa, larun batera arte. Zure kasua, Mikel, nik nekatu hau ikusten zaitut, ez dakit, Bueno, azkenean asko falta, baina laugarren egunana ere ez, bederatzitik. Esan dezako erdigunera iritsi gehala eta, nabari da ja film batzuk bazkagulan motxilan eta azkenean... Zaila izaten ere bai, pixkanak ere bere iztea ikusitakoaz. Eta gero horietaz idaztea ere bai, ez? Errepikatu gabe gauzak. Zurekin abiatuko gara, Mikel, ikusitakoetatikan hainbat direlako nabarmendu aldituzunak, bereziki zeintzu dira gustatu zaizkizunak orain arte? Atzora arte nengoen pixka bat oraindik ere itxaroten benetan barreneaino edo iritsiko zitzaidan film hori, oraindik ez zela iritsi sentitzen un festivalean, eta atzo arratsaldean Jusqu'à la Garde, frantsesa Xavier Legranden filmarekin, hori lortu nuen edo, zeren Perlak sailekoa da eta Venezian zuzendari honenaren saria irabazi du filmak, eta oso potentea, oso fisikoa da istorioa, da kustodia edo zaintza konpartituaren lehian dauden banandutako bi gurasoen inguruko historia edo abia puntua hori du behintzat, eta gero interesek talka egiten dute eta oso historio violentoan bihurtzen da, genero violentzia ere hor tartean dago eta filmaren amaieran orain arte zinemaldian ikusitako estena bortitzenetakoa edo bizitu genuen eta niretzat oso potentea izan da, esperientzia potentea filma. Jusqu'à la Garde, esan bezala Perlak sailean ikusgai izan dena. Bestetikan, zein beste nabarmenduko zenituzke? Perlak sailean jarraituz ere, On Body and Soul honek Berlinen irabazi zuen Urrezko Hartza, film honenaren garaikurra, eta hori ere nahiko originala iruditzen zaidan, azkenean amodio istorio bat kontatzen duelako, baina guztiz diferentea den modu batean, azkenean ohituta gaude pertsonak harreman fisiko bat edo gerturapen fisiko bat hartzen dute eta ezagutzen doaz istorio horietan, eta hau da ametsen bitartez erakarpen hori proposatzen du eta body, gorputza eta soul arimaren dualismo horretan jokatzen du eta proposamen originala izan zen. Dirudienezuk ez duzu arriskatu nahi izan neurri batean, eta Perlak sailean topatu nahi izan dituzu harribitxeak, ez da? Bakigu ez, plaza ziurra dela, azkenan beste festivaletatik datozen proposamen interesgarriak, baina oraindik baukat gogoa Horizontes Latinos eta zuzendari berriaken ere pixka bat gehiago esploratzeko, aukerarik ez dut izan asko eta horre ere badira interesgarriak. Handiaz gerora hitzengo dugu zurekin, baina sail ofizialetik besterik ikusi duzu? Sail ofizialetik, atzo azkeneko ere Una especie de familia ikusi genuen atzo arratsaldean, eta hori dagian sail ofizialetik orain arte nabarmenduko nukeena, istorio nahiko gogorra ere, Barbara Leni du protagonista, Diego Lerman zinegila, duela 3 urte uste hemen izan zela ere, Horizontes Latino saian, eta orain sail ofizialean lehian ari da, eta baita ere aurra adopzioaren inguruko oso dimentsio soziala handia duen istorioa da ere, istorio intimo batetik gauza konplexuago batera bilakatzen da eta nahiko bortitza ere istorio gogorra eta ondo kontatua. Atxeen emango dizu, gerora handiari buruz baina egolako hitz egin, dagoeneko kritikak azaleratu direlako eta ea Mikel Jarzak zein iritzi duen, baina Uxue, zure kasuan, ikusitako filmetatikan, nabarmentzekoetan zeintzuk kokatuko zenituzke? Ni nabil Perlak, Zabaltegi eta zuzendari berriak saiak ikusten, saio ofizialetik ez zer ikusi. Eta egia esan, ikusi dituan 3 saietan, bakoitzan bat badago nabarmenduko nuna. Ez ditut gehiago ikusi bandikan, baina adibidez Perletan ikusi nun Call Me By Your Name, zuzendari italiar batena. Eta hori fikzio aldetikan, gero Zabaltegin eta zuzendari berriaken ikusi nituen bi dokumental, oso desberdina bat bestaren gandikan, eta horregatik gustatu zaizkidan.
Eta hirutatikan bat aipatzearren, ez dakit, igual azkena ikusi edalako, baina Sauras dokumentala asko gustatu zitzaidan. Ez dakit, oso desberdina egin zitzaidan, berez saiakera zen, berez zazpi seme alaben bidez, lortzea, pixkat irikitzea Sauraz, badirudi ez zaiola asko gustatzen hitz bere sentimendui buruz, eta bere iraganeri buruz. Eta orduan, pixkat zuzendariak erabili nahi zituen bere seme alabak, pixkat elkarrizketen bidez, zer kontatuko ziren. Total ez duela lortu, gehien bat. Baina polita da, azkenean Saurak bukatu du pixka zuzentzen bere dokumentala. Ze egiten duena da, zuzendariarekiko elkarrizketa bat sortu, eta azkenean zuzendaria beste pertsonaia bat bihurtzen da. Eta orduan oso polita da, nola dan, saiakera hori pixkat Saurak hitz egin dezan, eta ze erlazio montatzen den behien bien artean. Orduan oso interesgarria, gaina Saura oso gizon interesgarria da, orduan asko irabazten du. Oso xelebrea, eta oso grazioso, orduan asko irabazten du. Aipatu duzu beste dokumental bat ere azpimarratuko zenukela? Hori da, beste dokumentala izan zen Alberto García Alix argazkilariari buruz, eta ez dakaz ikusirik Sauranarekin, hau da oso bisuala, asko erabiltzen argazkilarien argazkiak, eta dana da kontatua lehenengo pertsonan. Kontatzen ditu argazkien bidez zer sentitzen zuen momentu hortan, nondik handatoz argazkiak, eta pixkat bere bizitzaren trajektoria ez bakarrik profesionala, pertsonala ere bai. Eta oso potentea da bisualki, baina baita ere egiten dituen gogoetak edo argazkioi buruz. Eta oso asko gustatzen hori zuzendari berriaken. Eta azkenik fikzioare aipatuko dugu gustatu zaizuna. Fikzioetatik nabarmenduko zenukena, beste sailekoa? Perlaketan, Kolmio baino urne. Dagoeneko egin dugu errepasoa. Ondo. Datozen egunei begira, kritikariek beti izaten dute beraien agenda, eta labur bat ere jakineko nuke ea baduzuen baten bat azpimarratuta. Zuk aipatu duzu 3 sailetako filmak ikusiko dituzula, badago baten bat azpimarratua bereziki? Leheno gaitz egiten, igual Janekerena ikusi nahi dut, Perletan, Fernando Leondaranoenara ikusi nahi dut, baina onge gaitz egiten, igual gaian eri ezak egin interesatzen, baina zuzendari asko gustatzen zait, orduan, abertzen muz. Nik elegatuko du, zeintzu dituzu nola azpimarratuta? Nik oso zarea naiz Darren Aronofskirena, eta orduan film berriak gainera izan dituen kritika oso banatuekin edo, oso zatiketa handia eragintzun Venezian, eta badukat gogoan, Mader ikusteko. Eta gero zuzendari berriaken oraindik sakondu ez dudanez, bago A Fish Out of Water filma hor bertan, eta badukat gogoa bereziki hori ikusteko. Planteamendu oso originala iruditzen zaidan filma ikusita, eta hori eta gero agian ere sail ofizialera itzuliz azpimarratu nahiko nuke La Peste, azkenean telesaila delako, eta pixka bat berrigitasun bat ere proposatzen duelako festivalaren barruan, sail ofizialean alako bat egoteak, eta baukat kuriosidade edo, azkenean Movistarrek ekoitzitako telesail bat da, eta ez dakit autore kutsua izan dezake Alberto Rodríguezek zuzenduta, aurreko lanak ikusi ditugu nolakoak izan dien ere, La Isla Minima eta beste guzti hauek, eta hori, ea zer dugu. Zurekin bukatuko Mikel, zeren handia bai ikusi duzu, dagoeneko kritikak hasi gara ikusten, bai ikusentzulenak, baita kritikarienak. Aipatu duzu banatua izan dela Aronofskiren azken filmaren kritika, handiarena ere ez dakit, horrela ari den izaten. Bai, nik denetarik entzun dut, publikoaren aletik somatut gustukoa izan dela, agian kritika somatut zorrotzago, bereziki hemen euskal kritikak. Askok esaten dute ez, hain ekoizpen handia eta halako aurrekontua duenez, maila horretan kritikatu behar dela filma ere. Nik uste dut istorioa ona dela, badaukala geruz asko dauzkala, eta gogoetarako tartea handia behar duela, planteatzen dituen askotariko gaiengatik. Agian nerbio dramatikoa potenteagoa izan ziteken, estenatzeatz batzuetan, baina uste dut narratiboki landuta dagoen modua, eta baita ere alor formalean aurreko filmetan bezala oso lan txukuna dela, eta baloratu behar dela euskal zinemagintzari egiten dion ekarpena film honek. Ekarpena, aipatu genuen bezala, euskazko zinemaren orain arteko filme garestiena, baina baita ere erronka politia zuena, eta izena berak esan dien bezala handia, ez? Beraz, behintzat, Mikel, zure iritzia jaso dugu, handiaz, Gaztezulokon ere ikusi dugu, eta askotarekoak izango direnez, oberena beti esaten dugu norberak ikustea, eta bere iritzia ematea. Mikel Jartza eta Uxue Arzeluz, animo, beti esaten dugun bezala.
oraindik larunbat arte filme asko izango dituzue bidean, eta Osasuna lagunea behar bezala egiten duzuen bideo hori eta kritikak ere noski irakurriko dizuegu. Bai berrian, bai kameraren atzean blogean, podcasteran, eta baita ere, Euskadi Irratian ibili zinen asteburuan, eta baita ere zure hautsez ere entzun ahal izango dira gainontzekoak. Eskerrik asko biei. Zuei. Eta ondo segi. Eta guk, bukatu horretik bai dugu beste kontu bat azpimarratu beharrekoa izan ere, Donostiako zinemaldiak 75. ekitaldea bizi du, eta zinemaldi alternatiboak gaur hasten zaigu hiri honetan bertan eta 9. ekitaldia izango du. Dakizuenez, bestelako zinema, bestelako edukiak eman nahi izaten dituzte, eta aurtengoan gaiei dagokienez turismoari garrantzia berezia eman diote, ez? Bai batetikan Bartzelonako turismoarena eta bestetikan Lisboarena. Baina, eduki gehiago badaude eta horiei aipamen txiki bat ere egin nahi dugu, gaur bertan hasten delako esan bezala zinemaldi alternatiboa. Gaur, bai Barcelona dokumentala ikusal izango duzue, Antigoko Txantxarraka gaztetxean, arratsaldeko 7:00, beraz, eta bertan baduzu aukera filme berezi hau, Bartzelonari buruzkoa ikusteko. Bihar berriz, Terramotoris lana, Añorgako Firestone lantegi berreskuretan izango duzu ikusgai, 7:00 ere. Asteazkenean, txapeli gabeko film laburren txapelketa edo lehiaketaren emaitzak ikusi izango dira Parte Zaharreko Arrano elkartean 7:00. Ostegunean Laborde eta One Shared House lanak eskainiko dituzte Amarako Kasila liburu dendan, hau ere 7:00 izango da, eta azkenik eta modu berezituan zinemaldi alternatiboak bukaera emango dio larunbatean, hilak 30, zenbat musikari donostiarrek zinema eta musikaren arteko saiakera bat egingo dute, baina alderantziz. Musikari horiek bakoitzak beren kantu bat aukeratuko dute, eta zein filmeri jarri nahi dioten erabakita hori eskainiko dute alegia. Normalan egiten denaren kontrakoa, musika jarri eta ondoren horri irudiak. Beraz, benetan saiakera polita eta esan bezala hau larunbaten izango duzu ikusgai, Intxaurrondoko Letaman gaztetxean arratsaldeko 7:00. Beraz, zinemaldiaz gain, zinemaldi alternatiboa ere baduzue aste honetan, aste luze honetan, 5 egunez, eta aukera baduzu eta gogoa, tira, hortxe duzue ere bai aukeran. Guk berriz, bukatu behar dugu, ez? Argiak itzaltzeko gunea da, gaurkoan saio mamitxo izan dugu, eduki asko izan ditugu, eta atxoen hartuko dugu biharko, zeren beste hainbat kontu izango ditugu. Baina bukatzeko beti bezala, dakizuenez, sail ofizialari egiten diogu erreferentzia, Handia filmaren lehiakideak hainbat direlako, eta horien trailerrak eskaintzen ditugulako saio honen amaieran. Gaurkoan, beste bat dugu prest saioari bukaera emateko. Eta hori, Licht filma da, Barbara Albert zuzendariarena, eta trailer horrekin utziko zaituztegu. Besterik gabe, bihar itzuliko gara, eta hementxe izango gaituzue Zurriolako butaka saioan. Izan ondo, aio! Das ist spitz. Ich weiß, wie spitz sich anfühlt, aber nicht, wie es ausschaut. Bring's gar nicht zusammen. Und was ist oben? Spitz? Sehr gut, Therese. Bravo. Meine Freundin Anna sagt immer, dass Augen wie geschaffen sind für die Wahrheit. Da muss ich Sie enttäuschen, Jungfer Paradies. Die Augen sind der Wahrheit kein bisschen näher als die anderen Sinne. Alles Einbildung. Vielleicht ist das wie mit der Musik. Obwohl ich gar nicht am Klavier sitze, höre ich sie manchmal so schön, als ob ich auf der Orgel in der Karlskirche spielen würde. Aber Ihr Spiel, das ist keine Einbildung. Ich jedenfalls höre Sie sehr gut.